Gaurko irratsaioarekin ondo pasatuko duzuela espero dugu, eta orain gure buruak aurkeztuko ditugu. Klion, Sami, Noa, Ibai eta Aroi gara. Gure izenak aurkeztu ondoren hau korapiloak esango ditugu. Goazen hastera! Ilaren argia, zaindari bakarra, gauean zuri. Gorri berri horri, zorri gorri berri horri, zorri gorri berri horri, zorri gorri berri horri. Oi hartzunean, azken kantu baten hitza, entzun gabekoa, behar zenean. Aurten parte hartu arte, aurten parte hartu arte, aurten parte hartu arte, aurten parte hartu arte. Malkoen modura, zerutik lurrera, datorrenean. Eguno, hau egun ederra, euria ari du, baina ederra da. Plazetan, utzutik utzura. Politak izan aldira hau korapiloak, jarraian Aroiek asmakizunak esango ditu. Asmakilon asmakizun batzuk bilatu ditugu, eta handik asmakizun batzuk atera ditugu. Ea asmatzen dituzuen! Intsektu txiki-txikia, oso gogaikarria, nekez ikusi eta entzun, ziztaka gau eta egun. Zer da? Intsektu txiki-txikia, oso gogaikarria, nekez ikusi eta entzun, ziztaka gau eta egun. Zer da? Egunon, hau egun ederra, euria ari du, baina ederra da. Plazetan, utzutik utzura, saltoka doazen, ero batzu gara. Gizakiaren antzekoa den animalia iletsu ugaztuna. Tximinia garbitzeko ote antzekoa baitu izena. Zer da? Gizakiaren antzekoa den animalia iletsu ugaztuna. Tximinia garbitzeko ote antzekoa baitu izena. Zer da? Edezak izan aldi da asmakizunak, orain olerki bat esango dugu. Ea guta ez zaizuen! Igoko luke zuaitzik altuena, baina ez luke pasatuko errekarik txikiena. Inurri batek pena eman dit gaur ura bezala erreka behera. Hankak mugitu arren alde batetik bestera, ezin irten lehorrera. Nik ez dut nahi ikusi inurririk uretan, ez malkorik begietan, ez penarik bihotzean.
azalduko zaigu gure artean, ipuina kontatzen dugun bitartean. Lasai, ez da beldurgarria eta, sudur fina omen da, zergatik ote da? Zuek entzun eta jakingo duzue. Mugarri gainetik hankirika, zelatariren begibi, frenteko budari naiz, mendetako hartzuri, jaiotzez lurronetako seme, hemen bizi naiz gaur arte. Sorgin sudur fina, sorgin lilak aterki horia eta sudur fina zeukan. Asko gustatzen zitzaion bere sudurra leku guztietan sartzea. Egun batean basotik zioala usain gozo bat teldu zitzaion suduraino. Zer ote da? Eta usainaren atzetik abiatu zen. Etxetxu txiki bat aurkitu zuen lorez beterik zegoena. Sudurra tximinitik sartu zuen eta zurituta atera zuen. Barruan mutiko bat zegoen tarta handi baten atzean. Tartaren gainean 4 kandela zeuden. Amaia belarrietan beti kerizak zintzilik daramatzan neskatila fina da. Amaiak sorginarekin eta mutilarekin batera tarta jandu, gero kalera atera dira dantza egiteko eta horrela abestu dute. Amaiaren urteak gaur dira, gaur dira. Amaiaren urteak gaur dira lagunak. Zenbat urte, lau urte. Amaiaren urteak gaur dira lagunak. Deskubritu alduzu zergatik den sorgin sudur fina? Orain bukatzeko animazioa pixka batekin bi txiste kontatuko ditugu. Hau dela txisteak! Praka bakeroak. Hippie itxurako gazte ilestxuak denda batean sartu da. Praka bakeroak nahi ditu. Nolakoak nahi dituzu? Udakoak ala negukoak, oso estuak ala zabalak. Jantziak daramazkidan bezalakoak. Barkatu baina, hemen sartzen ditugunak garbiak daude denak. Ja, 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 ja! Jaimito hori egun honetan biderketa tablak galdetu behar dizkiote eta txuleta egitea erabazen du. Txuleta kamisetaren lepoan egiten du. Jaimito esan zapiden tablak esaten dio irakasleak. Bai, esaten du Jaimito. Kamisetaren lepoan. Begira zen. Zazpi bidel bat, zazpi. Zazpi bidel bi, 14. 100 bidel 100, kotoia. Ja, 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 ja. Urrutira eman eskua eta elkarri begira, guazen iragira, maitalena dira. Parpixka bat egin al duzue, guk ere par asko egin dugu, eta orain agur esateko ordua iritsi zaigu. Agur!